Erreferente asko izanik, eta baten bat aukeratu behar balin bada, lehenengo izango litzateke glaukoma. Oso gertutik bizi izan deten talde bat dalako, abeslaria nire aneia dalako, eta gertutasunagatik eta gustongatik bai, oso gertu izan deten banda bat izan da, eta asko gustatu da, eta asko harreman asko izan dugu gaiekin, eta asko markatu nauen talde bat izan da. Eta bestea nik esango nuke Bad Sound System izango litzatekela. Reggae mundun referente batzuk dialako, behaiek iteuen formaton oso ondo iteuelako, eta nire iruditzit formato desberdina eta beste ohituta gauden beste formato batetik pixkate alde egin duta da honez, behaien estiloa eta behaiek iteuen moduan iruditzit zait oso aberazgarria eta asko markatu nahuen talde bat izan delako baita. Eta nik uste Bad Sound System izango dela nire bizitzan ikusi eten talde gehiena, eta horregatik nahi zinez nazkatzen daiek ikustea, horiek izango litzatek. Disko batekin ez gatuko, baizik eta pare batekin. Lehenengoa bai nire estilotik pixkate alde egintzen dela eta izango litzateka Ozetilikon Noa Jagoa diskoa. Asko markatu nauen diskoa dalako, nire etxen disko originala nire aneia zeukan eta askotan lakurtzen nion eta askotan entzuten nuen, eta nik uste lehenengo kantatik azkeneraino oso disko potentea eta letra oso esanguratsua bere garentzako, eta nahi asko markatu nauen talde bat izan da Ozetiliko. Eta bestea, gaztetan errege mundu nola pizkate introduzituta, bere garaien iristiz ezkizune referentziak eta asko Morodo eta mundu horietako igual talde espainiarra gehiago, edo Green Pass valentziarrak eta holako taldek, eta Morodon Cosas que contarte diskoa nahi oso disko potente iritsi zait, eta reggae eta rap mailan disko referente bat eta abeslari potente eta referente bat. Galdera zaila enbeste kantan arten aukeratzeko, baina azken aldin asko entzutenen ezen kanta bat da Paio Soul Rebelen Teachings kanta. Azkenen bizitzak gauza asko erakusten dizkigu, eta orduan bakoitzan irakasketak eta bakoitzan ikaskuntza guzti horiek barneratzeko, eta pauso batzuk aurrera eramateko, bakoitzan autosuperazioa eta holako historiak asko ematen dituen kantak, eta asko gustatu zaiten eta asko lagundu duten kanta bat izan ez, hoxe azpimarratuko nuke. Azpimarratuko nuke Markez Iraizoz eta Gorka Zuaiaren Zergatik kanta. Oso kanta potentea irutzi zait, dago esaldi bat esateuna bizi gehala oianeko legean, zuaitzartean, eta nik kabia egin dut nik. Pizkate resumitzeko gaur egungo soziedadea eta gaur egungo bizitza asko jungla bat bezala definituko nuke, eta bakoitzak bere kabia egin behar dula eta bere txokitxoa egin behar dula, eta hortik bere ideiak garatu eta bere bizitza hortik jun. Eta orduan bai iruditzen zaitela nahiko referentea gaur egun pasatzen ari denakin, eta hori azpimarratuko nuke. Argi eta garbi Damian Marley. Damian Marley da nire musikari referente bat, lehenengoa izango litzateke, top 1. Eta gehien bat kontzertu bai ikusi detelako, eta ikusi deten momentuan naiz 15 minutu, lehenengo 15 minutu trance modua den, ezer esan gabe, ezer inorri esan gabe, eta denbora guztin dena xurgatzen eta dena hartzen, eta izan da momentu oso gogon daukaten momentu bat, eta nahi bai bere flowa, bai letrak, bai kamaleoi bat iruditzen zaitelako, estilo askotan amoldatzen dan artista bat delako, eta nire referente lehenengoa delako Damian Marley izango nuke. Argi eta garbi esango nuke piratak leheno jartzen zuten DJ-gunea nautikoan, eta iruditzen zait jotzeko dagoen leku politenetako bat, justo atzean itxaso guztia daukazu, aurrean miradore guztia, kriston jende zatia, leku desberdinetatik etortzen zen jendea, eta aparte nik uste bai piratak itezuten lan non guzti horrekin azpimarratuta, bai festatan edo Euskal Herriko festatan ikusten den bai gune desberdinetako bat hori azpimarratuko nuke, eta oso lan politia itezutela, eta gero ere bai
azpimarratuko nahiko nuke bai Euskal Herrian dauzkagula gaztetxe pilo bat eta oso politak eta jende oso ona eta oso politak ere bai eta nahi Euskal Herriko gaztetxe guztik jotzeko intentzioa edukiko nuke eta hori azpimarratzeko bai esango nuke Euskal Herrian gaztetxe oso politak dauzkagula eta jotzeko oso leku ona diala. Betiko Jimmy Jazz, kafe antzokiare bai oso leku politia iritsi zaitu, oso zentu hona daukatelako eta lekua oso politia iritsi zaitelako. Eta gero, gaztetxen bat hola azpimarratzeagatik, Gasteizeko gaztetxea oso leku politia iritsi zait eta jotzeko leku oso nahi. Bai goazen nahi Frantziara junitzela nire anaia Kintiken Jafakoli ikustea. Abeslari afrikarra eta izan esan deten bezala Damianekin pixka trantzen gatu nintzela, honekin gu biok anaia eta nik gatu ginen 20 minuture baitan zen, porque beak estenatokin daukan karisma eta nola ateatzen dan, eta nola Afrikar jende pilo bat, milizia bat bezala ekartzen du eta bere gainen jartzen diak hasi. Eta hori ikusteak ez dauka prezio, porque Mateu profeta bat bezala dara eta ze karisma daukan estenatokia ateatzeakon eta horrek asko markatu ziten eta esan nun, ostia, tipo honen kontzertu oso potenteak dira. Eta gero ere bai, esango nuke nahi asko markatu nauen kontzertu bat, Glaukoma eta Batzaunen kontzertu ziala. Bai, bi kontzeptu desberdinak batea jarri zituzten eta iritsi zait Euskal Herriko mailan egin dan batuketa potentenetako bat izango zela eta kontzertu oso potentea zela bien artekoak. Azkenengo diskoa izango litzateke Teachings, Paio Rebelen Teachings kanta honen vinilo bat erosi nun. 12 pulgadakoa eta hor dauzka Teachings kanta, beste kanta bat bai eta bertsio pare bat eta nik uste hori izango litzatekela erosi nun azken diskoa, disko bezala edo viniloa edo diskoa, bietako bat.